Mugi Tolosa ekimenak geroz eta helduagoa den populazioa ohitura osuntsuak izatera bultzatu nahi du. Zahartzaro oparago eta duinago bat edukitzea ahalbidetzeko. Mugi Tolosa ekimenak pertsona helduak paseatzeko ohitura hartzera bultzatu nahi ditu. Ekimena Tolosako udalak Osakidetza eta Osasun Sailaren laguntzarekin jarri du abian. Horretarako 8 ibilbide markatu dira Tolosan, zailtasunaren arabera bereizita. Alondegiko plazan ariketa fisikoa egiteko makinak ere jarri dituzte. Ibilbide guztiak bertatik pasatzen bai dira. Paseoaz gain beste ariketa batzuk egiteko aukera ere egongo da bertan. Asteazken goizean eginda lehenengo paseoa. Bertaratu diren 120 pertsonek ekimena, ariketa egiteko makinak eta paseoen nondik norakoak ezagutzeko aukera izan dute. Ez duen uste aurre ikusi dita genezkan helburuak bete dira ezin hobeto eta egia esan erantzuna oso ona izan da, ez da, eta bueno, ikuste besteik ez dago, 120 gora lagun bildu zaizkigu eta bueno, ilusioz beteta etorri zaizkigu, orduan guri ere pozaz betetzen digu hori. Elkartekin eta azpitik egindako proiektua da eta bueno, denen arteko bultzada horrei esker nik uste egin daitekela, baina gero nola egin daiteken hori gauza berriak ateraz eta nolaiteko gogo hori piztutzen eta ez uzten itzaltzen, ez? Orduan planteatuta dauzkagu zatika joango gea innovazio berrikuntza berrik sartzen, tokia-tokiko saiatu nahi dugu Tolosa Anturrekoekin hitz egin eta Partezarreko historia kontatzen duen bezala, ibilbidea Partezarretik egitea eta horrekin ere bultzatzea pixkat Tolosaren ingurukoak ezagutzeko, adibidez. Orduan, asmoa da berrikuntzak sartzen jutea indar hori ez galtzeko. Markatu genituen nolabait herrian, seguro eta errestasunaz zeuzkan ibilbide batzuk, markatuta daude erreferentzia bat izateko, baina ibilbideak norbeak antolatzu ditzazke eta bat bestearekin batu edo berriak sortu ditzazke. Guk nolabait egin deuna da, hasierako irudi bat eman. Garrantzitsua dela hori, gero eta bogan gehiago dago beste herrietan eta pixka bat jendeari kirolde egitea pixka bat at geratu dana edo kanpoan geratu dana eta pixka bat behar dituena ariketa batzuk egitea, bai etxian, bai kanpoan, bai lagundu behar digute hortara, ez? Artikulazioak eta kardiobaskular aldetik pixka lana egitea eta ohitura horiek hartzea bai irtera hauekin edo bai beste norbaitekin geratuta eta area junda. Oso garrantzitsua zala hori, ari garelako esaten osasuna lantzeko behar dugula ibiltzea, baina baita ere behar dugula sozializatzea, ez? Eta jende honek behar duena da beste norbaitekin biltzea eta orduan horretarako nahi gendun osasun ibilbide hauekin bukatzea, ez? Hau da, hamaiketako osasuntsu hau antolatzea eta elkarteratze bat sortzea eta beraien artean elkar harremane hori estutzea. Atxaldetan, gehina atxaldetan. Eta udara parten piztina, benta hundi aldea, geho zehar nore bai, ez da ja alegria nore bai. Eno unero ez, noizin behin. Markatute ondo lerretxago izango alda. Bai, hoxen, ja behin hasten balin bazea, bakizu, seitu inberra dago. Biltzen haik, nire kontua, baina esan jende ezberdina ezautu eta torri eta hoxe pentsatuet. Ezagit ondo indetan, baina etxene animatu nahu eta ezagit beharrezkoa da, baina nik uste pixka eta animatzeko jendea zehozen detaile beharko dela, ez? Eta detorri nahiz, jende berri ezautu eta kuadrilla berria egin da. Juten nahi, bi aste hartetan da osteunetan polideportiboa mantenimentu egitea, eta gero haudetan ibili eta egitut. Baina gero launakin, beste launak, igandetako kinda, 12 lauden hausiotik, ordu bat aterdia, €1 paseatzea. Eta hilo bako itezian, amona noa jun behar dezu, oikin den hartuta gizu, baina egun bat kenduta bestekin honea etortzeare ondo irutze zitzaien da, nahi oso ondo irutze zait. Nik uste baiez, zati jende asko gelditzea etxen, ibiltzeko nizkestako zenekin ibilik, ez zai gustatzen ibiltzia, eta bata beste animatu ezkioz, nik uste juntatuko, eta gauza politia irutze zaigu. Eta joga jutegea eta gero atzalderen kuadrilla bat jutegea karteta. Eta beti 3 eta 4 kilometro €1 ite dugu. Nik paseo gitik jutena da, por ejemplo, pelukeria jute naiz eta Ibarreko entradan dakoaz eta 2 kilometro erdi jutekin da entortzekin.
eta gero atzalden, gu bizitzegean boiteko atze hortan, eta hortikan jutegea arizpea jokua. Nik uste bai, ez, aurrenetik igual ez, baina gero pixkara batez beste esan da, nik uste animatuko la jendia.